Neuk ere hartu ditut bi hoiek begitan, nunbait horra joateko altzaude irrikan. Konfesionarioak bitxi horratikan, ez du inork entzungo beste aldetikan, ez du inork entzungo beste aldetikan. Ola begiratuta arrazoia klaro, baina amets gaur oker zabiltzak zeharo. Pekatu batek hainbat ormazar igaro, gure jainkoa toki guztietan dago, gure jainkoa toki guztietan dago. Baina aizu Andoni zuzeu adituan, ni lehen hemen kantuan sarri aritua, nik uste horri zaten zala pulpitua. Eliza hau daukate asko berritua, Eliza hau daukate asko berritua. Lehen han entzuten genuen bersoen indarra, konfesionarioen kontra jarri eta bizkarra, hemen nunbait zegoen aldatu beharra, tauda aldatu duten Eliza bakarra, tauda aldatu duten Eliza bakarra. Baina pentsatzen engon ta dizut esango, geuk ere mugitu behar gerri eta zango, nola egin behar den behin betez lehenago. Konfesionario bakarra anatzian dago, konfesionarioa anatzian dago. Zure esana sartu neri bihotzian, goizeko 3:00 persona trantzian, eta 7. gintonik hartzian. Dena konfesatzen da barraren ertzian, dena konfesatzen da barraren ertzian. Egingo zendu niaz eta bertin aurten, gintonikak hartuta hitz batzuk iruten, baina ondoan ez du inortxok irauten. Konfesiori ez du inorrek entzuten, konfesiori ez du inorrek entzuten. Ni naiz 7 gintonik sarri irentzia, aitak ez du kulparik, ez da erentzia, ondoan inorrez talare etxia, norberak jartzen baitu hor penitentzia, norberak jartzen baitu hor penitentzia. Akabo memoriak, akabo oroitzak, 7 ezkero nolako otoitzak, 4 gintonik gauak ta beste 3 goizak, hainbeste merezi du probintzi bakoitzak, hainbeste merezi du probintzi bakoitzak. Nik 7 gintoniken ormuga arraio, sarritan ibili naiz 7 karraio, probintzita gintonik lotu ditu jaio,
Eskerrak Espainian ez ginela jaio. Eskerrak Espainian ez ginela jaio. Baina Euskal Herria heldu zen zazpira, hegoaldean nunbait lau badira guztira, zabalak ta haundiak gintonik eitira. Gero iparraldekoak txikigoak dira, gero iparraldekoak txikigoak dira. Gaia aldatuz orain bertara, mostradoretik antzita, gure aurrean antolatzaile kuadrilla gazte polita. Alare aurten hartu adiet, aprobetxategi pinta, zeinen dotore etorri diran dendenak horiz jantzita. Zeinen dotore etorri diran dendenak horiz jantzita. Lehen esan dizut urte batzutan, ibilia hemen jiran, komisioko kamiseta hori etzan aldatu segidan. Naranja edo larroxen batzuk ibiltzen ziren dilindan, orain ez dakit aldatu edo ajatzen hasiak dira. Orain ez dakit aldatu edo ajatzen hasiak dira. Izan liteke aldatu edo ajatu ere laguna, eta begira jarri ezkero begiekaze jarduna. Gure aurrean beltzez daukagu halako mutil txukuna. Hau da nikien aldaketara bat ere jakinetzuna. Hau da nikien aldaketara bat ere jakinetzuna. Ni ere berai begira nengon, eta jardun, nola nikian diseinuak azterketan bat behar dun. Egia esan harritu naiz ni nola haudedan ezagun, dantzan sekula ez dut ikusi kamisetan aina lagun. Dantzan sekula ez dut ikusi kamisetan aina lagun. Gure aurreko personajeai beharko diogu kanta, niki beltzakin gaur eman digu mutil berezian planta. Amai galdetu gaur zen nikikin, amak kokotean kanka, gaurkoan beltza eraman zazu zikin ez talegea da. Gaurkoan beltza eraman zazu zikin ez talegea da. Itxura denez ala izango zan, egun sentiko sarrera, amak lagundu eta horrela beren plaza xamurrera. Zikin estali izan da beltza baina erortzean lurrera, ze inporta du bihar goizean buelta eman da aurrera. Ze inporta du bihar goizean buelta eman da aurrera. Bihar goizean buelta ematea izan liteke kalteko,
Imaginatu etxera heltzen goizeko 6ak tarteko. Buelta eman zaiok, ta honek hau nahi, etxen buelta emateko. Eta gogoa edukiko zun berriz festara joateko. Eta gogoa edukiko zun berriz festara joateko. Etxera joan da berriro buelta, ezin egin erretira, ta plazan giro ona badago zertan joan urrutira. 7 gintonik edo gehiago, zeuk esan dezun arira, bihar gaueko antzerkirako hola preparatzen dira. Bihar gaueko antzerkirako hola preparatzen dira. Eta mutil jau karta bagenu, igual 7ko urrea. Hainbeste berso entzunda ere ez da azaldu errea. Igual barrutik eraman arren, moskeoa aserrea. Urte askotan gorde ezazu olako irriparrea. Urte askotan gorde ezazu olako irriparrea. Irripar horrek beste guziak, bai gauzka zure gerizan, baina naiz eta aurkeztu dezun 7ko urrean gisan. Pentsatzen nago izan kartetan, edota sukalde gintzan, Eskobarako ezin liteke hori karta ona izan. Eskobarako ezin liteke hori karta ona izan. Ta aurrekoak gure ziriak, saritu dituta tira. Urte askoan segi holaxe zorionaren dizdira. Informazio bat badaukago, jardunagatik begira. Oraindik ere ez dut asmatzen ezkonberriak zein dira. Oraindik ere ez dut asmatzen ezkonberriak zein dira. Naizta begiak ongi luzatu, ezkerreta eskubira. Neroni ere ezin asmatuz iskina batzun arira. Naizta salatu didaten hasi maionetara begira. Nahiago nuke beste maiortan egongo baldin badira. Nahiago nuke beste maiortan egongo baldin badira. Sospetxosoak hemen daudela, hori dendenak dakite. Gu beste maira mugitu gera ni azkar eta zu fite. Hainbeste urte pasatu dira, hainbat elurta eurite. Zuk nahi nuke esan dezuta hor nahiago nuke nike. Nahi honuke esan dezuta hor nahiago nuke nike. Nik neu nahiago bertan balira, ala jardu naiz kantatzen. Baina meritu doblea daukat ditunak urtez kontatzen. Eta naiz eta mai horretara hasi geu muturra sartzen.
Horko ezkontza gasita daude zilar koloria hartzen. Horko